zer nolako harremanak izan dituzue oposizioko bi taldeekin? Idazkia birakurri horretik esan galera egingo bazenit esango nizuke oso ona. Guke gai konfliktibo edo adostu beharrekoetan normalean udalbatzen horretik elkarrezketak eta egin ditugu, bilerak egin ditugu, elkarrekin komunikatzeko eta hitz egiteko inongo arazorik ez dugu izan. Nahiago izan dugu gaiak aldan neurrin adostasunez onartu, gehiengoz onartu baino. Esan nahi dut, jarrera bat uste genuen bazegoela udalean eta hori jarrera konpartitua zela hiru alderdien aldetik. Horrek ez du kentzen noski, gai batzutan desadostasunak egotea, hori zilegi da eta gaina izan behar du. Horrek ez du kentzen oposizio lana egitea, hori ere zilegi da eta beharrezkoa da gainera. Baina, beti ere, errespetu tono batean eta elkarlan tono batean, ez? Eta, nik uste duen hori zara giroa, baina, ez dakit, holako, idazkiekin eta nik uste girori narrastu egiten dela, eta, ez dakit ikusiko dugu, nik aurrean nola gugu zendatzen duen horrek. Guk jakinarazi diegu beste idazki batean, hori baita ere udalbatzan aurkeztuko da idazki hori, baina, EAJ-ko autetxiei erakutsi diegu gure idazkia. Eta bertan, gure esan da, esaten duguna da, Bildu erabat konprometituta dagoela bake eta bizikidetza eta normalizazio politikoarekin. Eta, ikusten dugu, hainbat jarrerak ere ez dutela laguntzen hortan, baina orokorrean guk batetik pintada horiek ez ditugu ontzat hartzen. Bestetik, pres gaude jarrera aktibo eukitzeko herrin eragile desberdinekin eta bake eta bizikidetza zerrietan dinamika aurrera egiteko, eta hori dira hilo nagusiak. Gero egia da, beraiek eskatu zigutela pintada horiek kentzea, baina guk pintada horiek kentzeari begira, hori lokal pribatu bada. Egin nahi bat gune pribatutan egin dira pintadak, eta udalak gune pribatutan ezin bezake besterik gabe pintadak ezabatu edo ezin dira osatu. Beraz, esango duke, aukera hau baliatu nahiko genukela baita ere ez bakarrik orain baizik eta etorkizunari begira ere zubiak eraikitzeko eta dinamika positiboa.